Gaua kalean, estu batean emakume gazte bat etxera gaizki iristeko beldurrarekin dabil. Neska konturatzen da gizon bat doala bere atzetik, beldurra sentitzen hasi zen. Zebra pasabidetik konturatu zen gizon hori oraindik bere atzetik zebilela, eta beldur gehiago sentitu zuen. Momentu horretan bere aitari deitzeko erabaki hartu zuen. Kaixo Itza, Kaixo, ze pasatzen da? kalen nago. Eta zer? Uste dut gizon bat ari zaitela segitzen. Ze kalean zaude? Sanxipue eskalan nago. Orainoa. Aita azkarretxetik irten zen. Autoa hartu eta alabaren bila irten zen. Gidatzen zegoen bitartean poliziari deitu zion. Kaixo, arratsaldeon, nire alaba kalean dago eta arriskuan dago. Kaixo, bale, patrulla bat bidaliko dut egon lasai. Eskerrik asko. Non dago, ze kalean? Sanxipue kalean dago. Bale, eskerrik asko, 5 minututan horre egongo da patrulla, zer pasatzen bada deitu.